batek itxusia daukatela. Konfunditu gabe esan, Ez ema barkatu zu. Barkatu? Barkatzea izut. Utzi eta bostekoa. Ez dute. Bueno, orain egingo dugu, momentu hoberenak zeintzuk izan diren aste honetan. Eskuak belaunaren gainean, sondo, bizkarra tente, begiak itxita, eta arnasaketa. Arnasa sudurretik hartu, eta sudurretik, lasai, eta pentsatzen, ze momentu izan da. Grabatzea. Grabatzea. Grabatzea zer? Abai? Bale, oso ondo. Aber, Ine? Eskola etortzea. Eskola etortzea? Alkateak ineotea. Zenera? Alkateak ineotea. Oso ondo. Zerea tokatu zezatela. Non? Alkateekin. Alkatearekin, bai. Alkatean azitenean zinta. Azedea? Eskerri tokatu zitzaizuen. Santa Maria Liza ikusi gunean. Bisitatzera joan ginenean? Bai. Psikomortisi garenera gunean. Ni irati naiz eta pozinago zergatik ametxeetan izan dira. Oso ondo. Orain iratiri izango dizkiogu gauza ona, A ber, hasi Leire. Oso ondo jolasten du lagunekin. Irati goztailu asko daukazu. Asko manten dut. Bizikletan ondo ibiltzen dira. Munduko pertsonarik bereziena zein dela uste duzue? Aitona, aitatama, amona, anaian bat, laguna. Zuetako bakoitzak kutxa honen barrua begiratzeko aukera edukiko du. Eta jakin ahal izango du zein den munduko pertsonarik garrantzitsuena. Bugara pertsoni garrantzitsuena. Alina, zure urtetze eguna dela eta bertso bat prestatu ditugu zuretzat. Ea gustukoak zaizkizun. Alina etorri zinen pasaden urtean, hasieratik hartzeutza lagunen artean, ta inoiz ez dugu egingo zuri ateak itxi, oso sartu zara ez dezu inoiz etxi. Alina nuria zara, gelako etuena. Kontentu nago zekin ere lagunak ez diate ozten ole baten. Pozik baina urruri, urten lagunak separatu iratela. Urruri urrengo urten delatxak pasara horretan. Oso pozik aurten lagun asko ditu gara. Posi. Denak izan dut, Eta posi, oso ondo dira. Posi? Posi, baita bikoten dugu. Triste? Dena
gaudela pozik. Noiz gaude gu pozik. A ber. Eta noiz egoten gea triste, Mamuak oskaiten digunean. Noiz. Ametxetan? Noiz gehiago egoten zate triste, a ber. Otxo etortzen danean triste, ez nola egoten gea otxo etortzen danean? Beldurtuta. Eta amatxote eta txasarre daudenean, nola egoten gea gu? Zergatik aukeratu dut, bai? Nei argazki horrek zer adierazten dit. Ulertzen da? Baina eskatuko dut gauzatxo bat. Gure emozioak eta gure sentimenduak adieraztea. Hau da, nei argazki honek zer adierazten dit. Poza, tristura, bai? Bakarradea, ulertzen? Bai? Orduan pentsatu behar dut, ondo, aukeratutako argazkiak zer adierazten dit. Zergatik aukeratzen dut. Ados? Ulertu dut? Bai? Beti ezala musika hasi bat jarriko dut. Beti ezala jungo zatezen tokitxera. Eta pentsatu. A ber, Xavier, guainzuk. Nire aukeratu da zergatik, onego bazen dit, jungean naizen dian kanaia zera egazkinez, alaitasunez. Alaitasun ematen ditu. Oza sentitzen dut, nire urtebetetzetan zerbait ematen didaten. Inbidia sentitzen dut, norbaiten diraukaten nahi duten gauza bat daukanean. Ni beldurra sentitzen dut bakarri nagonean. Helburua delako hasieratik. Helmugaraino denak elkarrekin iristea eta denak elkarrekin lana egitea. Bai? Ulertu duzue?
tensioaren ariketa egingo dugu, bai? Orduan, gogoratu. Tensioa jarri behar dezutenok, pixkanaka zuen gorputzeko atal guztiak tensioa jarriko dituzue. Hala zaudetenean, 3 arte zenbatuko duzue. Hori egiten ari den bitartean, gelakideak, bikotekideak, saiak ere egingo du, besoak, bere gelakidearen atalak mugitzeko, bai? Ikusiko du nola gauden. Eta gero, 3 zenbatu eta gero, 10 arte zenbatuz, famosate gorputza pixkanaka, guztiz, gasatzen. Ikusi duzue, aldaketa, eman den aldaketa, hasieran, gelakidearen atalak, besoak, hankak edo lepoak mugitzen ditzaketen? Egokienak. Bai, ondo sentitzen zera bestera jotzen dezunean, asarra zaudenean. Eta gero zera damutzen, bareak etortzen zaizunean, zer pentsatzen dezen bestera? Egoki izango litzateke errez? Ez da? Ez alda hobean, baten bat jo beharrean, koxin bat edo zerbait hartu minik hartzen ez duena eta deskargatzea beregan daukagun amorroa edo. Ez? Nik animatzen zaitut, pentsatzea. Bai? Beste norbaitek pentsatzen du hori egoki izango izatekela? Ez?